Gautegiz Arteagako Harrobian filmatutako Harria Herria dokumentala abenduaren 7an estreinatuko da 7:30 BBK Mendifilm Bilbao Bizkaiaren esparruan Euskal Mendiko kulturaren erreferente modura. Irudietan ikusten dugun harrobi berezi hori Gautegiz Arteagan dago eta Andrabide harrobia da. Gautegiz Arteagako ondarea eta paisaia ezagutarazteko aukera bikaina da. Eta Gautegiz Arteagako udalak ez du zalantzarik izan dantzak eta musikak harrobiarekin batera erakusten duen proiektu honekin bat egiteko. Gaur egun ez da erabiltzen Andrabide harrobia, kareharri kristalizatua ateratzen zen bertatik, eta horixe da Harria Herria dokumentalaren agertokia. 5 dantzari vertikal, eskalatzailea, Oreka Teixa taldea, Miren Arbaiz abeslaria eta Karmele Gizasola harri jasotzailea dira protagonistak proiektu honetan. Emakumearen figura ardatz duen irudikapen ikusgarria sortzen dute emakumeak duen protagonismoa aldarrikatuz. Gautegiz Arteagaren izena ezagutzera emateko eta kultur ondaria zabaltzeko aukera paregabea dela azpimarratu du Juan Felix Naberan Gautegiz Arteagako alkateak. Dimegaz kultur elkartaren proiektua da Janire Txabe eta Oier Plazaren gidoiarekin performance honetaz gozatu nahi dutenek abenduaren 7an 7:30 izango dute aukera BBK Mendifilm Bizkaia 2019 ekimenaren barruan.